Nabaria da gabonak ateioka ditugula. Kale zeinetzeetan argiak nagusi direlako eta gabonetako ekintzak dagoeneko hasi direlako. Ezetz asmatu asteburu osoan zehar ze monumentura ditugun bizita gidatuak. Bai, kezakora. Larun batean Laudion, gozogintza tailerra eta Aiaraldea Palestina jaialdia hemen faktorian. Goizean zehar ekintza desberdinak, bazkaria, poesia musikatua, dokumentala eta kontzertu puskak. Artziniegan Sosoguti erronka eta Orozkon Santa Luzia azoka famatua. Luiaondon Mari Domingiri ongi etorria egingo diote. Amurrion Amak antzerkia. Igandean, Orozkon zein Arrankudiagan eskupilota partidak. Urduñan, Mari Domingiren etxera irteera. Laudion, jokei jaia, herri azoka herriko enparantzan, irteera Lezeagara mitologia eta maiketakoarekin, eta arratsaldean Altzarrate sariak. Onaino agenda laburpena, baina info gehiago behar izatekotan jo gure webunera. Gozatu Gabona baino lehenagoko asteburu honetaz, zeren esaera zaharrak dioen moduan, abenduaren erdia gaua, eta beste erdia festa!